Nolakoa zen gure aurreko belaunaldi zen euskeria? Asko aldatu da euskera hori azken hamarkadetan, bada euskera zaharrik, euskera barririk. Oñatin behintzat galdera honek erantzun bat izateko bidean dauz eskuarten dakun liburu honen bidez, Oñatiko euskera zaharra. Eta honen inguran berbaiteko egileekin gauz hemen, Ander Lizarraldekin. Kaixo, Ander? Arratsalde on. Nondi dator liburu haiten ideia? Nek euskal filologia ikasi neben, eta orduan landu geben herrixetako euskerian kontuak. Eta momentu batian, oindela 7 urte doia jasoketa sistematiko bat egiten hasi nintzen, hiztegi formatuan, baina gero etxaten bentzau egokixena hori zanik, formato hori zanik plazaraketako neunekoan materiala, eta orduan erabakinean beste formato xumio honetan etaratia. Horti datorri deia, jasoketa baten ondoriozkoa. Oñatik euskera zaharra apunteak bat ageri da izenburuan, apunteak bat izatea gura bezan apunte gehiago jauko dira lehenago berandu hau? Bai, hori da. Neuke liburu hau ikusten dut dala bentzet manejaileko modukua ez, eta uste dut ez dala kontua holako zehatzar bat eta aratia jendia bilurketako orduan pentsa honen inaz fatia eta gero jendiakin kontrastia egitea eta aldaketak eurak sugeriu ezkeo horrik jasoteko presna eta hoxe. Horregatik da bat zemakia. Aurre ikusten dut 5-6 bat izan legela. Titulan bertan ikusten du, Oñatiko euskera zaharra terminua, barruan behipatzen duzu, baina zer da Oñatiko euskera zaharra? Oñatiko euskera zaharra da, ezaugarri batzuk nik detektau ditut, gure aurreko belaunaldixak berba egiten duen euskeriak dakola eta guk berba egiten duen euskeriak ez dakola. Orduan, ezaugarri horreik ordenan jarri eta gero ikusi neben nahikoa justifikauta guela bi izendapen erabiltzea euren euskeria eta guria izendaketako. Berdina da Mondraueko euskeria, Arrasateko euskeria eta Oñatikoa. Zeratik ez, bixak bailarako euskeria ez, bakoitza dakolako ezaugarri batzuk bere izlia dianak. Eta ez dako beste esplikaziorik. Eta zentzu da Oñatiko euskera zaharran bereizgarri horrek? Bai, lehenengo eta behin izan beharra dugu, ze gizarte esan gure aurrekoa, eta ze gizarte motan gure belaunaldikoa. Gure aurreko belaunaldixan gizartia zen rurala bat ezbe, alfabetesa zinua 6-7 urtekin egiten egin, eskolara gutxi fatezian eta askar urtetezian. Aguro urte gutxi inda gero urtetezian, gehiengua. Eure jasoten euskeria etzan idatzizkoa, ze eskolan erderi eguen, eta euskera batu etzan existitzen. Telebizioa etzan existitzen eta radioa bai ez, baina euskarazko bentzat ez. Ezaugarri horrek egiten daue oso desberdina izatea euren euskeria eta guria. Eten badau izugarrizkoa. Eta orduan, suposatzen dut, euskera zahar badagoen moduan, euskera barri badauela eta zentzuk izango zian kontrara honen ezaugarrixak. Ezaugarrixak egiten duzu gramatika bat edako bere alor desberdinak, eta alorrez alor egiten duzu konparatiba bat. Eta zerrenda oso luzia dira. Lexikuan adibidez, euskera zaharrian esaten da ordulaen, eta guk ordulla urden esaten du, ezta? Batuan eraginez. Oñatiko euskera zaharrian oholdixa esaten da. Guretzat hori oso ez ezaguna da. Guk goroldixo esaten du edo ez dakigu zer dan. Gaztelaniazko musgo. Morfologian laguna kananoia, gaztiak laguna ananoia, plural hori galdu da. Orduan izango zian, lexikua, morfologia, sintaxia, azentua eta fonetika. Eta danetan dauz ezaugarri pilia. Ezaugarri horret dana batzen duzun esaten duzu. Duda barik jarraipen badau, hizkuntza batetik beste transmisio, gutxieneko transmisio bat egonda, baina kriston tremendako etena dau. Orduan, bai, nire planteamentua hasi gekela berbaiten bizketa motataz. Nik esan doztetan niri euskera asko aldatu ala. Ez zuenetik gurea, zuek ez tezo modu zueno. Bueno, lo que pasa que zuek igual gutxi hau egiten. Bueno, gutxi hau, nik ez nek esango oin gutxi hau egiten da nahi, oin gaztiek eta nik uste dut egiten dozuela euskeraz.
Ez esaten dago, baina nik nire gazte denporan gutxi egiten eben, oin baino, porque kalian da etxeko giruan bai, baina bestela kalian erderaz itxesan, geure artian, gazte denporan. Eta zerla ikasi zen euskerazuk? Nik ikasi, jaixo initzan ni euskeriakin. Dan etxetik? Bai, claro. Jaixo baietz. Eta irakurten eta euskaraz ikasi zebein, ala? Ez, bai, dana erderaz. Ja, bai. Irakurria dana erderaz horratik esaten dutzut, gero asko jarraitu eben erderiakin kalian, guk ez, etxian ez kebelako galdu, baina, claro, gudana erdera joten geben. Oine, diferentzia asko somaiten duzu, hiloakin eta... Nik uste baietz. Nik uste dut oin euskeraz gaztiek eta gure garaixe baino gehiago egiten dauela. Eta hobeto ala okerrago? Oso ondo ez askotan, Bai, badauz horre zea batzuk. Zuzen du beharrekoak? Bai, baina, bueno. Honek jota ondo eta Bai, olakoak jota ondo eta ikusi otzut eta olakoak, bai, baina, bueno. Baina ne uste dut euskeria, nik nire gazte denporan erderaz gehiago egiten geben euskeraz baino. Gero, liburuan jorratzen duzun beste apartaua da eta beste euskara bereizi moan jarri duzu, arautzeko euskara. Zergatik bereizketa hori? Bai, ontsa esplikatu dutzuten moduan, prozedimentua jarraibide berdina dira. Egiten duzu zatiketa hori, morfologia, sintaxia, azentua eta fonetika, eta esaten duzu ezaugarri pila berdinak izan arren, ezaugarri konkretu batzuk, ezaugarri jakin batzuk desberdina dira. Eta ni saiatu naiz horrein deskribapena egiten. Esan beharra dau, araostar bat entzunezkero segidan konturak eta zaila desberdina dela euskeria, baina 190 ezaugarriak dira fonetikoak. Fonetikak hizkuntza baten bereizgarri moan ez dago inportantzen derik azaleko zerbait dalako. Orduan, araostar bat esaten dago gutxia eta segiduen egiten dutzu belarrira, zerbait desberdina dela, baina hori da, fonetika horrek, importantzia gutxiko, desberdintasun asko. Importantzia gutxi eukiarren, behin eta berriz esaten dira. Eta gero dago ezaugarri morfologiko bat, adiz morfologian barruan, esaten dagoena. Nik pentsauten dut hori ez dela hola. Oinatin, nik pentsaiken dut hori ez dela hola. Ezaugarri hori adibidez, bai da importantia. Zeatik arautzen euskara desberdin bat, Aloinako mendizerra daku, eta gero orografia desberdin bat azten da. Araotz isa beste herriska bada geografia aldetik, baina hori konderri barruan mantendu da administrazio berdina eta hori, naiz eta desberdintasun txiki batzuk egon, batasun handixea du. Eta bukaketako araotzeko gaiakin, esan beharra dau, 2026an, ontxe bukatuko dela, esan gure, 2026an, ontxe dau azkenengotan, araozko euskeria. Ez dalako bape transmitiu. Araozko gentian, araozko hango biztanlean ondorenguak, oinatik euskera berriz hartu eta gure moduan hilendo berba. Orduan, despedida bat ikia tokaitxeko araozko euskeri eta hortarako atera dute, eta ara dute, bi liburuki araoztarrak. Euren bizio itxura, euren euskeria. Gero, liburuan bertan, aipatzen zuen gehi badaten, esango neke gazte izan den edo nork entzun dauen gauza tiraka atera dozula, hori kezki esan da dau, hori ez da esaten, euskararen poliziak terminuak zendotu dozu, eta apuratorren kontra jo dozu, ez da egizergatik. Bai, nire lanan oinarritxea da jasoketa, eta jasoketa hori aurretik ginean jasoketak begiratu, errepasau, interpretau, planteau jasoketa barrixak, zorrotzak izatia, irizpidiak, oinarritxa hori da. Baina horrekin batera, plantea egiten dutena da, zer bultzatu behar da, gure aurrekuan euskera hortatik, hurrengoari zer transmitiu bida. Nu jarri behar da, fokua. Zer da importantia eta zer da azaleko zerbait. Galdera horri be, gure izan dute mai gainean jartia. Zeratik, daue joera konservadore bat, lehen ikesan ondo hauen, eta hori iken dana gaizki dau. Eta hori batzutan hola da, baina ez beti. Eta orduen nik sartu dut, polizien kontzeptu hori oso ohikoa gazteari esatea. Hori gaizki dau esan da, hori ez da hola esaten. Eta nik ez dut esaten, hori
inbiar ez danik, baina inbiar da kontuz, errespetuz, eta garbi eukita zer dan bultzatu behar dana eta zer galdutzat emon behar dana. Adibide bat jartiatik. Ni nahi dut plazara fatia ama, gaizki dau, ni gura dut esaten da, eta ar, gaizki ez dau. Kontua da batuti sartu dela nahi forma hori. Eta hor ez dago problemarik. Ez da ez pobretu euskeria, ez ezer. Hor kontu zibili behar da, bestela jarrera poliziala da. Poliziala esaten danean, poliziak bedako eragite eremu zabala. Zuzo jasenean, kotxia gaizki aparka egin dozunean, dagotzu jarritia papel bat. Hori be, da zuzenketat, ez? Atozio poliziala. Poliziala zentzu zabal batian hartuta. Eta ez da bai da dultzaketeko, zetik usteot hausnarketa batzuk ez diala egin gai honen inguruan. Eta komeni dala egitea. Guketako beste hizkuntza batzukin alderatuta normala da euskerak aurrera egitea, ona da. Ba, hizkuntzak berez dia oso gauza zaurgarria esan da moan. Oso mendi bat ez da aldaketan, milaka urtetan oso gutxi aldaketan da. Hizkuntza bat urte gutxitan asko aldaketan da, aldaketa asumiz behar da. Kontua da, azkenengo 50 urtetan aldaketa horrek izan diala abiadura askoz handixo gane mundiana. Orduan, aldaketa positiboa da, baina aldaketa batzuri norabidea emutea be biharrezkoa. Ni uste batua dela aberastasuna ekarriko dauena, eta horrekin batera posiblia da iraganera beiketia eta gure aurrekoan euskeria kontuan hartzeia, eta horko ezaugarri batzuk, danak ez, batzuk, ondo aukeratutakoak horreik transmititzen zaiagetia. Oso ondo, eskerrik asko azalpenengatik eta aurrengo apuntien zain gatuko gara. Oso ondo, eskerrik asko zuei.